diseinu estrategikoko masterrean esitzen ditugun profesionalek azkenean gizartean dauzkagun erronka ezberdinen aurre egiteko gai dira. Pertsona erdigunean jartzen dute eta aspektu sozial guztia kontutan hartuta dauden gizartean dauden erronka guztiei aurre egiteko gai dira zerbitzu jakinak tangibilizatzen eta benetan bideragarriak diren erantzunak ematen. Es un proyecto que hemos llevado a cabo en un plazo de tiempo bastante apretado y en el que nos hemos tenido que esforzar mucho por llegar a un resultado bueno, de calidad y habiéndolo tangibilizado por completo. Yo creo que ha sido una experiencia muy positiva, sobre todo por haber trabajado ese aspecto social en el proyecto, que encima creo que tiene un impacto muy positivo en la sociedad y el poder ver que el proyecto afecta de esa manera a la sociedad es algo muy positivo. Ikaslek kristoneko lan biharra indabe eta ideia pila batekin noa martxan ipintzeko ez bakarrik torrekoa, baizik eta beste dozein zerbitzu bero arrotan. Oso berazgarria iruditu zait eta espero dut ikastek egindako lan honi kapaz izango garela martxan ipintzeko eurek proposatutako gauza batzuekin behintzat eta elkarlanean jarraituko dugula, bai ikasleekin, bai Mondragon Unibertsitatearekin. Aukera bat gizarteen beharretatik abituta zerbitzu publiko bat diseinatzeko eta ni gehien bat interesa zaituna izan da benetan kalera atea eta bertako jendekin harreman bat edukitzea edo hitz egitea aitzea eta hori azkenen kontutaneak esaten diguena kontutan edukitzea ze azkenen zerbitzu publiko behaientzako diseinu barra dauzkeu eta ikasio azkenen baita diseinuk ze garrantziako gizarteen ongizate hortan. Ni zinegoti bezala guztiak gehien aportatu dezakena freskotasuna da. Askotan udaletxe batek inertziagatik egiten ditu proiektuak, zerbitua ganatu, eta batzutan udal barruko paretak oso lodiak dira eta freskotasun hori galtzen da. Gazte guzti hori jarri duten lan maila, ikasketa maila eta jarri duten dokumentu guzti horietako lujo bat dira, oso esperientzia ona izan da eta oso baliagarria izango da seguramente Eibarrentzat, ez Torrekoantzat bakarrik, baizik eta Eibar guztientzat. Me he quedado sorprendida de la cantidad de ideas nuevas, innovadoras que han salido en estos proyectos, que creo que, aunque no tengan que ser todas para el mismo espacio, se pueden trasladar a otros espacios de Eibar y sobre todo la innovación, ¿no? La creatividad y el trabajo que han volcado me han dejado muy sorprendida. Erantzunak betik izan dira suertatu administrazioaren eskutik, behar izaten da baita ere gizartearen ahalegina eta lana, eta ikasleen laguntzarekin ahalegin horiek gauza praktikotara eraman izan dira. Uste dute bertan parte hartu izan duten denek pozik izan dutela esperientzia eta neu ere horretan nago pozik. Hemen aurkeztu dian proiektuak etorkizunak ekimenaren barruan kokatzen dira eta esango nuke bete-betean etorkizunak filosofiaren barruan kokatzen dela. Azken finean Gipuzkoako lurraldeak dauzkan erronkari elkarrekin aurre egin behar digu elkarrekin eta zentzu horretan diputazioak bere deialdi honekin bilatzen duena da Gipuzkoako eragile ezberdinak dauzkagun erronka horiei soluzioak planteatzen.